Bezeroa gero eta kezkatua dago ingurumena zaintzeaz, eta kontzientziatuta dago urteetan sortutako kutsadura geldiarazten ez badugu, arazo larria izango dugula. Bezero hori eraikin eraginkorragoak eskatzen ari da, ingurumenarekin integratuak eta naturarekin arduratsuak. Eraikuntzari aplikatutako iraunkortasuna honako hauetan oinarritzen da. Berritzea, kostu onargarri batean kalitatea eta eraginkortasuna lortzeko. Ingurumenerako kaltegarriak ez diren produktuak erabiltzea. Ura eta energia eraginkortasunez erabiltzea eraikinaren biziziklo osoan zehar. Baliabide natural ez berriztagarrien konsumoa minimizatzea eta baliabide berriztagarrien erabilera sustatzea. Hondakinak ahalik eta gehien murriztea eta sortzen direnak eraginkortasunez kudeatzea. Arkitektoak proiektu bat gauzatzean kontuan izan behar du proiektua bilduko duen teknologi guztia, adibidez sarbidea kontrolatzeko sistemak sartzea, eraikinari balio erantsi emateko. Proiektua jasangarria bada, sistema horiek ere jasangarriak izan behar duten. Merkatuan dauden sarbidea kontrolatzeko sistema gehienak plastikoz eginda daude eta material hori saihestu egin beharko litzateke, kutsagarria delako. Eraikuntza materialen izaera naturalak, zeramika berrien kasuan bezala aukera ematen du modu jasangarrian proiektatzeko eta eraikitzeko, ehunetik ehunean naturalak diren lehengaiekin fabrikatuta, hala nola buztina, material mineral eta bizigabea, konposatu gaseoso bat ere askatzen ez duena, disolbatzailerik ez eta erabilera osoan, agente kutsatzaile asko falta direlako nabarmentzen da. Eraikuntza iraunkorraren testu inguruan zura da material egokiena, bioekonomiaren eta iraunkortasunaren oinarretako bat baita. Adituek, sustatzaileek eta bezeroek zurezko eraikuntza berriekiko duten interesan nabarmentzen dute. Goranzko joera da non zurak material natural eta berriztagarri gisa eta berrikuntza eta teknologian oinarrituta, berme eta aukera handienak eskaintzen dituen. Energia aurreztea eta produktuen isolamendu akustikoa eta termiko hobetzea dira funtsezko helburuetako batzuk. Baita energia eraginkortasuna eta energia garbiak erabiltzea ere ekoizpen prozesuetan. Ura edo elektrizitatea bezalako baliabideak aurreztea, kostuak eta ingurumena aztarna murrizteko proiektu iraunkorren aldeko apustu egiteko oinarri da. Baina ez gara soilik proiektu jasangarriez ari garenean eraikin egiteko erabiltzen diren materializari, baita proiektuak erabiltzen dituen teknologiaz eta altzariaz ere. Ziurtatu beti proiektu jasangarrietan produktu osagarriek eraikinaren premisa berak betetzen dituztela. Ez du ezertarako balio zure proiektua iraunkorra izateak, gero instalaziora sartzeko elementuak plastikozkoak eta hondakin asko sortzen dituzten materialekin egindakoa badira. Eraikuntza jasangarrien helburu nagusia hondakinak murriztea da. Hau da, eraikina eraikitzeko erabiletako material eta elementu guztiak berrerabil alizatea. Hau da, beste bizitza erabilgarri bat izatea eraikina hondatzen bada. Joera horren barruan, efizientzia handiagoa bermatzeko erabiltzen den teknologiarekin lotutako beste bat sar dezakegu, adibidez, eguzki plaken edo energia eolikoaren erabilerarekin. Testu inguru horretan, sustatzaileek eta eraikuntza enpresek kontsumitzaileen premien aldaketara ere egokitu behar izan dute. Etxe bizitza iraunkorragoak eta efizientagoak bilatzen baituzte, zabalagoak, kanpoko espazio gehiagorekin eta kalitate handiagokoa. Apeztegia berria, 100 urte baino gehiagoko eskarmentuarekin, gure esperientzia da gure tresnarik onena. Leitzako errepidea Donezteben. info@apestegiaberria.com. Brico Baztan,
pinturan eraberritzeetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak. Zura zarrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelenetik ortziralera urte osoan. Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak. Edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak. Edozein insekturen aurkako tratamentua. Desinfekziak. Egurrezko egituretan zein altzaritan xilofagoen aurkako tratamentuak. Hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola. Desinbera. Denborak eraikinei ere faktura pasatzen die. Horregatik oso garrantzitsua da eraikinen osasuna berrikustea, haien egoera zein den eta seguruak diren ala ez jakiteko. Hain zuzen ere, horretaz arduratzen da eraikinen ikuskapen teknikoa EIT. Txosten horren helburua da gure herrialdeko eraikinen konserbazio egoera sakonki ezagutzea eta beraz, kasu gehienetan ezinbestekoa da. Oteiza arkitektoak 50 urte baino gehiagoko esperientzia, zar berritze eta obra berriak. Mota guztietako etxe bizitzak, famili bakarrikoak, famili bikoak eta kolektiboak eta beste erabilerako eraikinak. Hirigintza konsulta, kudeaketa eta tramitazio ezberdinak. Informazio gehiagorako sartu gure web orrian edo jarri gurekin harremanetan. Oteiza arkitektoak. Zergatik hartu behar da kontuan energia eraginkortasuna birgaitze batean? Izan ere, modu eraginkorrean birgaituz gero, ez da eraikina konpontzeko edo edertzeko bakarri jardungo, baizik eta haren kalitatea nabarmen hobetuko da. Etxe bizitzak erosoagoak izango dira eta konsumo askoz txikiagorekin eta isolamendurik ezarekin lotutako arazoak konponduko dira. Hala nola barrualdeko ezetasunak edo gehiegizko zarata. Arrazoi asko bultza gaitezkete gure etxe bizitzak banakakoak zein kolektiboak berritu edo birgaitzera, baina bi arrazoi nagusi izaten dira jabe batek edo auzo komunitate batek oro har etxe bizitza hauek gauzatzea erabakitzeko. Arrazoi estetikoak eta segurtasunekoak, zikinkeria, deskontxoiak, materiala bide publikora erortzea. Arrazoi funtzionalak, irisgarritasun txarra, itoginak, instalazio zaharkituak edo ondatuak. Halere badira, hain agerikoak ez diren beste arrazoi batzuk ikusten ez direlako, baina garrantzitsuak ere badira, eta aurrekoekin batera joan daitezke. Etxe bizitzen erosotasuna hobetzea, energia konsumoa izugarri murriztea. Noski erosotasun handiagoak bizi kalitatea hobetzen du. Energia ikuspegitik birgaitze bati aurre egiteak etxe bizitzen barruko gure bizi kalitatea hobetzen lagundu dezake. Deserosotasuna oro har faktore hauetako batek edo batzuek eragiten dute. Etxe edo gela oso hotzak, batez ere iparraldeko aldean daudenak, berotzeko zailak. Hotz sensazio giro temperatura egokiarekin, hormen eta leioen azaleko temperatura baixoa dela eta. Gehiegizko beroa etxe bizitzetan, batez ere, beheko solairuetan berokuntza komunitario erregulatzea zinezkoa delako eta ondorioz, aire lehortu egiten delako eta leioak ireki behar direlako. Berokuntza ez da nahikoa goiko solairuetan, instalazioak ibilbidean izan dituen energia galeren ondorioz. Udan etxe oso beroak, batez ere azken solairuak eta mendebaldeko orientazioak. Nahi ez diren aire korronte hotzak batez ere arotzeria eskasak eraginda. Airearen lehortasuna gehiegizko beroa dagoenean. Hormetako eta leioetako azaleko kondensazioak ezetasunak eta pintura altxatzea. Kanpoko zaratak batez ere arotzerien kalitate txarragatik. Larreta, igelzu proiektatua, pladur lanak. Isolamendu akustiko eta termikoa merkatuan dauden punta-puntako materialekin. 20 urteko esperientzia eta lan personalizatua. Lino Plaza Arkitektura proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zaharberritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak. Aholkularitza urbanistikoa, konsultak, dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa.
profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazioa energetikoa. Mañonea Aseguruak, agentzia komunitateen administrazioa, aseguruak, kontabilitatea, aholkularitza zerbitzua, ibilgailuen transferentziak, inmobiliaria. Zure kontu guztiak eramaten ditugu. Inbertsioak, persona zein profesionalentzat aseguruak. Informa zaite www.mañonea.com elbidean. 1988az geroztik lanean, Nafarroko Zugarramurdi herriaren iparraldean kokatua, Sarako herriarekin muga eginez. Zeramika, azulejo baldosa, kristala eta zoladuren salmenta eskaintzen dugu. Kategori goreneko materialak beti ere. Dekorazio klasiko zein modernoentzako. Espainia, Frantzia eta Italiako fabriketatik zuzenean ekarriak. Zergatik loturi daude erosotasuna eta iraunkortasuna? Funtsean bi arrazoi garrantzitsuengatik. Zure ekonomiagatik eta ingurumena babesteagatik. Erregaiaren prezioa, erregaien eskasiagatik eta jatorri fosilekoak agortzeagatik, gaur egun bizi dugunaz bestelako etorkizun energetikoa aurreikus daiteke. Petrolio upelaren prezioak igoera handia izan du azken urteotan eta igoera hori autoentzako gasolinen eta berogailuen gasolioaren prezioetan nabaritu da. Itxura guztien arabera, gas naturalak urtekin joera bera izango du, berrizta ezinak direlako eta eskaria handitzen ari delako. Ingurumen arazoak klima aldaketa, gaur egun gizarteriak aurre egin behar dion ingurumen arazorik handiena klima aldaketa da, eta horrek izan ditzaken ondorioak. Klima aldaketa berotegi efektuaren ondorio da, atmosferan hainbat gas metatzearen ondorio, hoien artean problematikoena CO2 da, eta eraikuntzaren sektorea da zuzenean edo zeharka isurketen erantzule handienetako bat. Airearen kalitatea galdarek botatzen dituzten errekuntza gasek erantzukizun handia dute, hirietako airearen poluzioan, eta beraz horrek eragiten dituen osasun eta ingurumen arazo guztietan. Briko Baztan, pinturan, eraberritzeetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak. Zura zarrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelenetik ortziralera urte osoan. Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak. Edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak. Edozein insekturen aurkako tratamentua, desinfektziak, egurrezko egituretan zein altzaritan xilofagoen aurkako tratamentuak, hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola, desinbera. Apestegia berria, 100 urte baino gehiagoko eskarmentuarekin, gure esperientzia da gure tresnarik onena. Leitzako errepidea Donezteben, info@apestegiaberria.com. Oteiza Arkitektoak, 50 urte baino gehiagoko esperientzia, zar berritze eta obra berriak. Mota guztietako etxe bizitzak, famili bakarrikoak, famili bikoak eta kolektiboak eta beste erabilerako eraikinak. Hirigintza konsulta, kudeaketa eta tramitazio ezberdinak. Informazio gehiagorako sartu gure web orrian edo jarri gurekin harremanetan. Oteiza Arkitektoak. Birgaitze eraginkorrak energia eskarian eragina duen puntuetan eragiten du eta instalazioen eraginkortasuna hobetzen du. Eraikin bat birgaitzeari egiten zaionean zenbait faktoretan ezin da jardun, hala nola kliman, kanpoko temperatura edo gure eraikuntzaren orientazioan. Halere, inguratzailearen gainean jardun daiteke, haren ezaugarri termikoak neurri handi batean hobetuz eraikuntza soluzio egokien bidez. Baita diseinuan aldaketak eginez ere, adibidez, beroa hartzeko elementuak gehituz lehen ezeuden tokian, balkoi bat negutegi bihurtuz adibidez. Nafarroa, energia konsumo asko handiagoa da berokuntzan ostean baino, baina halere gero eta persona gehiagok instalatzen dute aire girotua beren etxeetan. Inguratzailearen elementu guztien gaineko jarduketa global eta bateratuak aukera emango du neguan, berokuntzarako energia konsumoan neurri handi batean murrizteko eta udan, etxeak erosoagoak izateko
aire girotuko sistemak instalatzea beharrezkoak ez bada ere. Horretarako honako jarduera hauek garrantzitsua dira. Isolamendua kanpoaldetik edo estalpetik jartzea, alakorik badago. Izan ere, estalkien bidez galtzen den energia kantitatea izugarri murriztu daiteke isolamendua jarriz. Udan estalkian zehar bero irabaziak askoz txikiagoak izango dira. Eguzkizkien eraginpean dagoen eraikineko elementua baita. Estalkia isolatzea gomendagarria da beti, baina estalkiaren azalera zenbat eta handiagoa izan, eraikinaren gainerako azalerarekin, fatxadak, zoruak aldairatuta, orduan eta garrantzitsua izango da isolamendua aurrezte osoan. Etxe bizitza zarrak birgaitzeko lanetan prebentzio eta sendatze tratamentuak oro har zurean produktu kimikoak sartzea izaten dira. Agente degradatzaileen presentzia ezabatzeko eta aldi berean zurezko piezei berriro erasotzea eragozteko. Tratamentu bakoitzerako produktu espezifiko erabili beharko da, lortu nahi den helburuaren arabera. Organismo xilofagoen presentzia hauteman ez den eraikineko eremuetan oro har prebentziozko tratamentu bat aplikatzea gomendatzen da, infestazio arriskoa saihesteko. Zura sendatzeko tratamentuen enpresak, izurriteak tratatzeko enpresak oro har bezala, plagizidak aplikatzeko enpresa gisa erregistratuta egon behar dira. Aplikazioko langilek plagizidak aplikatzeko oinarrizko txartela izan behar dute eta enpresako teknikari batek gutxienez txartela maila kualifikatua izan beharko du. Gaur egun foru erkidegoak Europako 71 milioi funts baino gehiago ditu esleituta 2023 arte hiru birgaitze programatan, eta gainerako erkidegoa bezala, Europaren laguntza duten jarduketa guztiak 2026 egin behar dira. Obra hoien artean daude auzoak osori birgaitzea, estalkiak eta leioak aldatzea, eta inguratzaileak hobetzea eta plaka fotovoltaikoak instalatzea. 2022 marka berria lortu zen eraberritutako etxe bizitzen kopuruan, 6.624, 2021 baino 1.317 gehiago. Eta etxe bizitza sailak berriki aldatu ditu 2022 indarrean egon ziren deialdiak, eraberritutako etxe bizitzen kopuruak gore egiten jarrai dezan. Aldaketekin honako hauek bilatu dira. Diru laguntzak eskuratzea zaitzen ari ziren baldintza teknikoak murriztea. Etxe bizitza bakoitzeko laguntzen gehieneko mugak handitzea. Eraikinen inguratzaile termikoen programaren deialdi berriarekin gertatu den bezala. Deialdi horri esker, Europako laguntzak eta Nafarroko gobernuaren birgaitze laguntza iraunkorrak bateragarri egin ahal izango dira. Horrek etxe bizitza bakoitzeko 5.000 euroko batez besteko laguntza gehigarria emango du eta guztira 17.500 eurora iritsi ahal izango da, hiri ingurunuetan eta 20.000 eurora landa ingurunean. Zer baldintza bete behar dira etxe bizitzetan energia eraginkortasuna laguntza jasotzeko? Laguntza edozein motatako edo antzinatasuneko etxe bizitzetan egindako obretarako erabil daiteke. Baldin eta hoien ondorioz, berokuntzaren eta ustearen urteko energia eskari globala gutxienez 107% murrizten bada, edo energia primarioa ez berriztagarriaren konsumoa gutxienez 130% murrizten bada. Ez dago diru sarreren mugarik laguntza jaso ahal izateko. Zer baldintza bete behar dituzte laguntza hori jasotzen duten eraikinek? 20 urtetik gorako antzinatasuna izan behar dute. Gainera, jarduketak energia ez berriztagarriaren konsumoa gutxienez 45% murriztea ekarri behar du, eta energia eskaera globala gutxienez 25% eta 35% murriztea, zona klimatikoaren arabera. Lino Plaza Arkitektura proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zaharberritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak.
aholkularitza urbanistikoa, konsultak dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa. Profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazioa energetikoa. Mañonea Aseguruak, agentzia komunitateen administrazioa, aseguruak, kontabilitatea, aholkularitza zerbitzua, ibilgailuen transferentziak, inmobiliaria. Zure kontu guztiak eramaten ditugu. Inbertsioak, persona zein profesionalentzat aseguruak. Informa zaite ubebikoitza@mañonea.com elbidean. 1988-az geroztik lanean, Nafarroko Zugarramurdi herriaren iparraldean kokatua, Sarako herriarekin muga eginez. Zeramika, azulejo baldosa, kristala eta zoladuren salmenta eskaintzen dugu. Kategori goreneko materialak beti ere. Dekorazio klasiko zein modernoentzako. Espainia, Frantzia eta Italiako fabriketatik zuzenean ekarriak. Larreta, Igelzu proiektatua, pladur lanak. Isolamentu akustiko eta termikoa, merkatuan dauden punta-puntako materialekin. 20 urteko esperientzia eta lan personalizatua. Europatik jasotako laguntzagatik ordaindu behar da? Ez, Europako laguntza guztiek ez dute herritarrentzako tributaziorik. Etxe bizitzetako energia eraginkortasuneko obrak, persona fisiko errentaz zergan arintzen aldituzte? Bai, zergadunek 2022an eta 2023an ordaindutako zenbatekoen 20%a kendu ahal izango dute ohiko etxe bizitzatik edo une horretan etxe bizitza gisa edo alokairuen zain erabiltzeko errentan duten titulartasuneko beste edozein etxe bizitzatik berokuntzaren eta ustearen eskaria jaisteko obrengatik. Beti ere azken kasu horretan etxe bizitza 2024ko abenduaren 31an baino lehen alokatzen bada.